Jon Mirande eta Haur Besoetakoa. Haur Besoetakoa dela eta nola sortu zen beak idatzi zidan Mirandek. Eta holako karta bat jaso nuen behin. Eta hortan ezagutu nuen Haur Besoetakoaren gizona. Zenta gizona aipatzen baita, gizona hori da Mirande, beste bat. Eta idazten dit, arratseko 9:00 frantses lagun bat igurikitzen dut, baina gurekin egon ahal zaitezke. Eta horren ikusi nuen sartzen gizon bat, gaztea, eta erantzautan familia nobletakoa zela, eta kontatu zidan bere historia zen, Teresaren eta gizonaren historio hori. Eta nola Mirandek ere izan zuen holako esperientzia bat, 5 urtetako neska batekin, eta pentsatu zuen bazuela holako gauza bat idatzi, holako maitasunezko eleberria. Novela honen oinarria nire ustez batez ere da mendebaleko morala, etika, kuestionatzen zuen Mirandek, eta kuestionatze horretatik sortu da novela hau ere. Kristautasuna abandonatu egin nahi da, eta bere lekuan beste mitologia bat hartu nahi da, batez ere. Kritikatzen dena da artaldeko morala, eta kristauak eta euskaldunok artalde bat bihurtuta gaude, artaldeak egiten duena egiten dugu, eta novelak orduan planteatzen du ezoiko gizonaren, edo artistaren, edo nahi den bezala ulertu, ezoiko gizonak berak bere baitatik, eta ez esaten diotenetik, garatu behar duen morala. Hau da novelaren oinarria eta hau da baita ere novelaren gaia, funtsez. Jon beti sentitu zen, alde batetik Frantziako estatuaren funtzionaria zen neurrian, askotan protestatu egiten zuen horren kontra, estatu horrek ertsatua, eta bestaldetik berarentzako askatasuna zen askatasunaren esperantza eta tokia zen Euskal Herria berriz, hemengo giro hertsi eta eslanbait moralki errepresoreak txikitua eta orduan hor izugarrizko ezinegona sortzen zaion berari. Peilendar Txomini, 1949, otsailak 1. Aipatu nizun ipuina, bukatu seri dut. Garbitan ipintzen ari naiz orain, eta 10 egunen bururako eginik duket. Luze xamarra da, alostorrearen einekoa gutxi gora bera, eta gaia oso berezia. Maitasun kondaira bat, 30 urteko gizon baten eta 11 urteko neska baten elkar maitatzea kontatzen duena. Hots, euskerazko lolita bat, naiz ez dudan zoritxarrez Nabokoven lanegina irakurri ahal izan. Mitxelenari 2 hitz esan diot hortzaz, eta erantzun dit aldizkarian publikatzeko aleginak egingo dituela. Baina beldur naiz ezin ditekeala, zati zenbait aski erotiko baitira, naiz funtsez oso garbi eta sentimentala den. Eman ezagun pedofilian izan zien, ez da lehenbiziko aldiz idazten dela pedofilian, zenta latinoak idatzi dute, Grezian idatzi da, inglesek bada Lewis Carroll bezalako pedofilo famatu bat, eta gaina 14 urtetako neska batekin ezkondu zen, eta holako kasu bat ditu. Eta Lolita Nabokofena ez dut uste Mirandekin gehoztik irakurri baitut, ez du ezer ikusteko. Nabokofena sensuala da, ez du holako mezu bat Mirande mezua bezalakoa, ez da berdina. Nik uste dut hor lehen hori nik baino beto Gabriel Arestik esan zuela, eta nik uste dut hori dela berak hola esatu zuen eta enukenik oberik asmatuko orain, gitxu gora bera, zera dela, askatasun tragiko baten defentsa. Urte horietan ez da oso erresa gutxienez entzungabe eukitzea Nabokoven Lolita, ze alemanez bintzat orduan itzuli zen, hau idazten ari zen momentuan, eta pentsatzen dut frantzesera ere orduan itzuli zela hori. Beraz, prentzan zegoen, hainbeste arrakasta zeukan, eta beraz entzuna izango zuen
Baina bestetik egia da, beti aipatzen da Lolita, baina Lolita oso gauza diferente bat da, ez dauka zer ikusirik, nire ustez ez dauka zer ikusirik, baina momentu horretan hain zuzen, bai Nabokov, bai existenzialismoa Europan, ari ziren hain zuzen etikaren eta personalidadearen problema planteatzen. Simone de Beauvoir dago hurbilago nire ustez, Frantzian, eta Simone de Beauvoirrek bai bilatzen du hain zuzen emakumeak emakumetasunetik garatu behar du bere etika. Eta persona bakoitzak hori egin behar du bere baitako izaeratik garatu behar du etika. Ez dago beste etika unibertsalik edo hori. Orduan, pentsamendu hori momentu horretan Europan oso presente dago. Orain, ni hala ere ustetan nago Mirande dela hori novelan berak egin duen moduan planteatu duen lehena. Alde horretatik bera da iturri bat. Peien Dartxomini, 1949, martxoak 24. Mitxelenaren gutun bat hartu berri dut. Goraipuak egiten derauzkit, ene ipuin berriagatik, baina ezin publika eraz dezakela borobilki erraiten deraut. Bertzela akabo aldizkaria. Handimari igorri deraukiot, eia Amerikan argitaratzeko biderik atzemanen duenik. Hiri garaik ere, idatzi deraut, eta ari ere gustatu omentzaio, baina ezin publika ditekela ark ere diost. Hainbat gaizto euskal publikoarentzat. Bereziko nuke narratiba, hori novela psikologiko bat da, asala, eta askotan behar bada hortan gelditzen gera. Gero dauka bigarren maila bat nun simboloekin operatzen duen. Teresa simbolo bat da, gizona simbolo bat da, eta musika zaletasuna esate baterako simbolo bat da, ardoa simbolo bat da, etc. Hor novelan daudenak. Eta gero hirugarren maila batean dago, benetan filosofia baten azalpen kasi sistematikoa dago. Eta beraz, filosofia hau hirugarren maila batean adierazten dena, novela horretan bakarrik adierazi digu guri Mirandek. Beste inunez, beste toki guztietan zatika adierazi du, baina osoki inunez. Bada hitz bat biziki importanta haur besotakoan da simbol, hola. Eta da Teresa, adibidez, simbol bat dela. Nolapait, emazte itxura horiek dira ere simbol batzu, eta nik erranezake hor hartuz, badira bi emazte, egia erran. Isabela eta neskamea. Eta gero bada Teresa, baina nik Teresa ez dakit emazte bezala osoki ikusiko dutan. Nik bereziko nuke haur besoetakoan lehenengo importantea da protagonista gizona dela esatea. Alegia izenik ez dauka, baizik gizona da. Eta hori oso importantea da, simbolo gisa ere. Eta berdin, bigarren protagonista esan dezagun, Teresa. Baina Teresa da, hain zuzen, neska gaztea, eta hori, Teresa da ez emakumea. Eta hori da, esan dezagun, emakume positiboa eta rol positibo bat daukana, balio simbolikoa handi batekin. Eta gero, emakumea, Isabel, aragia, eta beraz, dena negatiboa da. Novela horretan esan dezagun emakumea bera da negatiboa, eta zalantzan jarriko nuke, gure kulturan emakumeak kunplitzen duen rola da emaztearena, amarena, eta da negatiboa. Eta hau seguru negatiboa da. Ibinaga Beitiatar Handimari, 1949, uztailak 1. Eskerrik asko zure eskutitzonagatik. Irakurri duten bakanetatik, zeu bakarra izan zera, ene haur besoetakoa ebazteko eta ulertzeko aleginak egin duzunik. Besteok, goraipu batzu igorri dizkiate, bai baina ezpain muturretatik zetozenak bakarrik. Geroagota konturatzenago naiz, gauza pixka bat sakonak euskeraz eta euskaldunentzat idaztea Margarita Satporko semaitea dela. Benetan hortik gero sortu da, bakizu batzuek dioten tontekeria hori, Mirande maite izan dugula,
fasista zelako, edo horrelako gauzak ez. Mirande maite izan dugu, Borges maite daiteke moduan, edo Zelin maite daiteke moduan, oso idazle ona zelako. Hau da, hizkuntzaren bidez, benetan plazerra sortarazteko gauza zelako, eta nire kasuan, eta segurazko askotxoren kasuan, eta prosan batez ere, prosa klasiko ezagutu baino lehen, hori izan zen benetan nik uste dut mugarri bat. Bere aurka sortu diren ipuiak ere, edo mitoak eta gezurrak, fasista dela edo, badute beren egiaren partea, edo misoginoa zela, edo emakumearen etsaia zela, eta badute beren egiaren partea, horrela bakarrik esan da, nire ustez falsifikazioak dira. Etsaidetar Joni, 1959, abuztuak 27. Nik ere liburu bat idatzi berri dut gure sor mintzoan. Maleruski, ezin izan dut publika erazi, moralaren aitzi zelakoan. Egia da paidofilia erotika delakoa zukela gaitzat, euskaldun espiritu ersientzat. Baina dena dela, enen igarrez idatzi izan nuen, ez bitxi izaiteagatik. Eta uste dut funtsean garbia zela. Baina ongi dakust inork ezin dezakela euskaraz izkiria, ezpada katoliko konformistenetatik. Ni ez naiz horrela. Eran dezake berbada, hor besuetakoa dela, haren testamendua, azken ordeinua. Eta hor, espikatzen du, ze amestu zuen euskariaren zat, latina, griegoa, filosofo zaharrak, eta ez bakarrik hori izagutzea urrungo Indiako kultura eta eman dezagun iparraldeko kulturak ebai eta Greziakoak ebai, eta mendebaldetik etzela eriotza baizik. Miranderekin gertatzen dena da, irla bat dela arrazoi askorengatik. Berak zeukan pentsamenduarengatik, bere izaerarengatik ere bai, segurazko, baina baita bere formazio paristarrarengatik. Baina nik uste dut Parisen bertan ere irla bat zela. Ze bere iturriak neurri handi batean alemanak dira eta gaitzetziak dira. Zan nahi dut, gerra bukatu da, alemanek naziek gerra galdu dute, eta ja gaitziritzita daude edo kondenatuta daude hainbat autore aleman, eta justu autore horiek, Frantzian inon baino gehiago kondenatuta esan nahi dut, eta justu autore horiek izango dira Miranderen inspiratzailea handiak. Orduan, Mirande gelditzen da Parisen bakarrik, Parisen euskaldun bezala egonez Euskal Herritik urruti eta euskaltzaleen artean bakarrago oraindik, eta alde horretatik Miranderen obra gelditzen da gure literaturan irla bat, erabat. Gainera, nik uste dut hor badago, Miranderengan badagoela gauza bat argia, hori eta da, berari estiola sola irakurlea. Berak idazlea da, berak bere buru idazten ari da, berak idazten duenean dudarik gabe, berak plazerrez idazten du, eta inungo zerik gabe hor jartzen du berak barruan daukan guztia. Eta nik uste dut zentzu horretan Sarrionandia eta Atxaga eta Jose Mari Iturralde eta mundu guzti horrek, eta lehenagotik ja Aresti, horren alde saiatzen ari zirela, ezta? Alegia, literatura egitearen alde, pentsatu gabe, ez da euskal literaturan besta egon dena, fedea zabaltzeko haute zen, fede erlijiosoa edo fede politikoa egiteko haute zen, edo esertarako ez, ezta? Mirande tipo raro bat da, edo gu gara arekiko raroak. Alde batetik mirespen handi bat daukagu, eta bestetik badirudi ez dakigula oso ongi berarekin zer egin. Alderdi diskutigarri asko dauzka, edo eztabaidagarri asko dauzka, fasista dela, ez dakit, edo emakumearekiko bere ikuspegia oso negatiboa dela, edo morala ere desastre bat dela, dena dela, berdin da. Mirande oraindik ere gai delikatu bat bezala daukagu, nahiz eta idazle bezala denok miresten dugun.